Edalontzia busti 45 graduetan eta bete aurretik kanila kolpe batez itxi aparra sortzeko. Dena da garrantzitsua, baina espuma zera freskotasuna ematen dio garagardoari eta hori. Golpe bat sarratzen denean espuma daukagu eta gero gitxi zabalduta krema botatzen dugu. Ona izateko ikusi behar duzu arandela golan hotxian. 2 minutu baino gutxiago bikaina ateratzeko eta minutu eta erdi botila bat edalontzian usteko. Pizka bat txarto ez atera zait, espuma gitxi bota diot. Eta gradunak nire garagardotan, eta ez dakit nola egin duten bestiok, eta Euskal Autonomia Erkidegoko 30 lagun, zein baino zein trebe eta azkarragoak 2 minutu eskasean garagardoa ateratzen. Bi honenak Madrilen jokatuko den finalera pasako dira. Pizza egokia izatea, pizza hori iraunkorra izatea eta bi atzamarretako, gutxi bera 2 atzamarretako pizza izan behar da. Sara Petosa. Berak atera du gaur garagardoa ondoen. Primero con buen amor, estilo y elegancia, ¿no? Al final tienes que ir suave, suave, inclinación de 45 grados, una espuma cremosa. La verdad que todo en conjunto es una buena cerveza. Garagardo zalearentzat dena da garrantzitsua, baita edalontzia goraino beteta egotea ere.